Oso garrantzitsua iruditzen zaigulako beste giza eragilekin batera berdintasuna, agendan ipintzea eta plazaratzea, behintzat gutxienez urtean baten. Aurrek urtetan bezala egiten dugu tertulia bat, tertulia dialogiko bat, aukeratzen dugu liburu klasiko bat, eta aurretik irakurtzen dugu, eta gero taldean elkartzen gara eta komentatzen dugu gure sentsazioak eta beti ere berdintasunaren inguruan. Bai, kontuan izan da pedagogi erakunde bat garela, oza, gu oso alde gaude lelo horrekin, ezta? Alde batetik ikusten dugulako bai ikasten dala, bai berdintasuna eta kontrakua ere. Orduan planifikatu behar dugu ere, bai etxetan, bai kaletan, bai leku guztietan berdintasun hori ondo ikasteko. Baina kasu hontan eta gure talde barruan daramagun hausnarketarekin jarraitzeko eta guk aukeratu dugu ere lelo barruan eta horregatik aukeratu dugu liburu klasiko hori Tristana izenekua, batez be hausnartzeko nola ikasten dugun berdintasun hori, baina harremanetan.